Gero film danetan, postura danek, danek beti funtzionetan doa. Ez totu enporta. Bai. Norberan malgutasunak, norberan gorpustasunak, igual dutzo. Bai. Danondako funtzionetan dau berdinak, eta beti. Bai. Inok ez dau kalambreri jasoten, inok ez dau esaten, ba, fangare hau, ba, innobetan fangare, baina, nie, hau ejak urten guri. Zeona. Egisa da, eta osa, innobau gura izetia, eta gauza berrexak probau gura izetia, aurretik berbain ja. Normalean oso aberazgarrixa izaten da, baina bebai aberazgarrixa konturatzea batzutan ezin leikela, eta ez dala ezer pasetan. Eta hori, ba, hori pelikuletan, ez da sekula pasetan, dana perfecto. Eta bai. Gainera holan hartu, buelta, emun, ez, hori azkenean, ba, 50 sombras de Greyen, oso errex ikusten da, lehen aipatzen gebiltzen gihartasun horretatik, eta albokoa buelta emun gure beste, en fin.